Ikasleek batxillergoa bertakoa egiten duten moduan, orain, Ipar Ameriketako batxillergoa ere eskuratu dezakete programa honen bitartez. Horretarako zer egin beharko dute? 6 ikasgai aurrera altera. Lehenengo urtea da, bi asignatura egiten nahi naiz, soft skills eta historia de Amerika izango litzakena. Nahoriten 2 asignatura. Nik baitut 3. 3 aurten eta 3 hurrengo urtean. Hasi daitezke lanketa hau egiten bigarren DBH-en, hirugarren DBH-en, laugarren DBH-en edo lehenengo batxillergoan. Batzuk dira gramatikalki egitekoak, eta beste batzuk dira zure barne hitz egiteko. Zu organizatu behartzea bakarrik, ez daude azterketarik, tareak ditugu. Orduan, badaukagu planifikazio bat, eta zukin dezakezu nahi ez dunean. 4 derrigorrezkoak dira eta 2 hautazkoak. Zu astean inbertzea sartu, egunero pare bat aldiz, ariketak egiteko. Gero irakasleak zuzentzen ditu, komentarioa jartzen digu, ea zer egiten ondo edo hobetu behar dugun. Dituzten irakasleak natiboak dira, bertakoak dira, Ipar Ameriketakoak dira. Bideokonferentziak izate ditugu azkarrak dira eta divertigarriak. Batzutan gobidatzen dituzte pertsona famatuak. Batzen NASAko astronauta bat. Azkenean ikaslea inbertsio gordin batean dago Ipar Ameriketako kulturarekin, hizkuntzarekin. Nik irabazietena inglesa ulertzea. Leheno zan inglesez hitzein eta hor jartzezuna traduzitu eta jazta. Netzako ikasten naizena da, kontatzean nahi bizitza baino ingelesez. Oso gustora nago, gainera irakaslea oso jatorra da. Oain gauz uste baino errexagoaz. Ez da hain pisutsua, beste asignatura batzuk bezala. Ni hasi nintzen amak behartu zidalako, ni berez enun hasi nahi. Dena indet, ez ditut entremenduak utzi behar horretarako, eta primeran. Gusta, eskerrak ematizkiotain.